Nerea, urtengo Durangoko azokako herrialde gonbidatua Oksitania izango da, zer dela eta? Durangoko azokak nahi izan dau 2006tik ona, kanpoko herrialdeak, baina beti ere kultura gutxituen inguruko herrialde horrek gonbidatzea geuregana. Zer herrialde etorri dira aurretik? Eslovenia, Georgia, katalanak, galleguak, Finlandia. Eta aurten Oksitania. Aurten Oksitania, herrialde hurbil dagoen herrialde kultura bat, baina aldi berean oso ezezaguna guretzat. Gez ere bizitan izan genitzun eurak, eta aurten ilusioz jasoko dugu euren bizita eta hurbilduko gara euren kulturara. Eta ze presentzia izango du bertan? Sarrera hitzaldia oksitaniar idazle baten esku utziko dugu, eta da Sergi Jabaluaz. Bera idazleaz gain, Akitaniako kontseiluko kidea da, eta geurekin izango da lehenengo egunetik aurrera. Bestetik ere, beste idazle batzuk izango ditugu tartean, eta baita ere izango dugu Maite Franco ipuin kontalaria Sagugan baran. Eta berak hurbilduko digu historia kondairari lotutako historia interesgarri bat. Euskeraz izango da, eta oso pozik geure artean daudelako. Eta gainera, Oksitaniako telebista ere geurekin izango dugu, alegin handi bat egiten ari dira, bai komunikabide mailan eta bai irakaskuntza mailan euren kultura zabaltzeko eta geurekin izango ditugu. Eta Lurdesko Ama Birjinak hartzeko asmori baduzue? Oraingoan ez.